Kaixo, Miti? Oh, bai, kaixo, sua. Ondo zaude? Bueno, kilikolo. Gauza itxusi bat ikusi dut. Bai? Zer ikusi duzu? Injustizia oso injustua. Zerbait egin beharko nuke, baina beldur naiz. Bueno, normala da beldurra izatea. Nik ere izaten nuen. Eta orain ez? Orain gutxiago. Ta nola lortu zenuen hori? Beldurrei bizkarraman beharrean aurre eginez. Baina hoiek superheroien kontuak dira. Bueno, ez zabiltza oker. Ausartegin nintzeneko istirotxo bat kontatzen nahi? Bai, noski. 6 urte nituenean izugarri gustatzen zitzaidan eskolara joatea. Nire herriko eskola oso txikia zen. Baina super polita. Gehien gustatzen zitzaidana, nire gelako lagunekin jolastea zen. Komaka, futbolean, baina gehien dantzan. Noski, zu beti dantzan. Lagun pila bat nituen, eta denekin hitz egiten nuen. Beno, denekin ez. Eske gure gelako neska bat beti zegoen bakarrik, isilik eta triste. Irati zuen izena. Kaixo, Irati, gurekin jolastu nahi duzu? Iratek ezin du gurekin jolastu zua. Neska guaiek ez dugu frikiekin hitz egiten. Jo, sua, haze beldurgarriak neskato hauek. Eske oso gaiztoak ziren, eta Iratiri deitzen zioten friki. Ezberdina zelako, eta superheroiak gustatzen zitzaizkiolako. Denokara ezberdinak, eta hori superpolita da, ezta? Bai, baina Uxu eta Martak ez ziguten Iratirekin hitz egiten uzten. Eta Iratik urdinak ikusten zituen, edo arrosak, edo ez, gorriak ikusten zituen, hori. Guazen, zua! Ai, sua, ze pena ematen didan Iratik. Kapa hau zure amatxok egin dizu? Iratik umetxoen kapa dara, ama, Irati friki. Ez zaitzu barregarria iruditzen ala? Bai. Irakaslea ez zegoenean, Uxuek eta Martak burla egiten zioten. Eta gu isilik beldurrez. Eta irakaslea etortzen zenean, ezer gertatu ez palitz bezala egiten zuten. Ez izan txibatoa. Ira, adi denok, binaka jarriko gara hurrengo ariketa egiteko. Tira ba, Irati, gaur ere zuk eta nik egingo dugu taldea. Jope, ze bakarrik sentituko zen Irati. Nire arropa? Hemen utzi dut. Esan kaixo gure frikitxoa. Zu, kendu jozu toalla. Begiratu kamerara, frikitxo. Ua, sua, hau ja, gehiegizkoa, ezta? Bai, gu beti isilik egoten ginen. Baina eske hau gertatu zenean, gehiegi izan zen. Egun hau ez dut inoiz ahaztu. Oso fuertea, Oso fuertea. Iratiri bullying egiten zioten, eta hori, etzen justua. Ez. Iratiri egiten diotena oso injustua da. Zerbait egin behar dugu. Bai, zerbait egin behar dugu. Baina ez dut txibatua izan nahi. Nik ere ez. Eske ez da txibatoa izatea, Iratik gure laguntza behar du. Baina beldur naiz. Jo. Eta nik bakarrik egitea paso, baina zuekin bai. Denok batera egin dezakegu. Agian norbaiti kontatu behar diogu. Irakaslearekin hitz egin dezakegu. Ausartak izan behar gara. Hori Iratik ere ez du bere kapa kendo. Nik, Irati bezala, superheroia izan nahi dut. Nik ere bai. Nik ere, hori da, superheroia. Ta zuk? Bai, nik ere bai. Ondo. Nik ere, bai. Eta orduan, dena aldatzen hasi zen. Bai, benetan sua, eta nola izan zen? Irakasleari dena kontatu genion. Horrela irakasleak jakin zuen zer gertatzen ari zen.
Eta gero irakasleak Iratirekin hitz egin zuen. Eta Iratik jakin zuen ez zegoela bakarrik. Eta gero Iratik gurasoekin hitz egin zuen. Eta gurasoek irakaslearekin. Eta gero irakasleak Uxue eta Martarekin ere hitz egin zuen. Ze ongi! Saltoka, saltoka, nabil gustora, saltota, saltoka. Hitz egitera ausartu ginen, eta dena konpondu zen. Iratia ez zegoen bakarrik eta triste, eta gu jazkinen beldur. Orduan ja denok jolasten genuen elkarrekin. Beno, ia denok. Kaixo, gurekin jolastu nahi duzu? Bai, mesedez. Zatoz, Eskerrik asko, Irati. Buasua, Irati super ausarta zen, ezta? superheroien ausardia haien bihotzean dago. Eta Irati superheroia zen. Denok ginen superheroiak. Eta orain, superheroiak izatera jolastuko gara. Gelako aur guztiak lagunak izan ginen betirako. Beti elkarrekin jolasten genuen. Eta gure jolas gogokoena superheroietara jolastea zen. Eta elkarrekin munduko injustizia guzti egin genien aurre. Buah, nik ere superheroien kapa banu, nire lagunari lagunduko nioke. Hori da lehen ikusi dudan injustizia. Nire laguna ez da Irati deitzen, baina gauza bera gertatzen zaio. Haur batzuek gauza oso zatarrak egiten dizkiote. Bueno, Miti, berez ez duzu kaparik beharri. Superheroien ausardia ez dago kapa batean. Beren bihotzetan baizik. Baina injustiziei aurre egiteko lagunak eta ausardia behar dituzu. Eta hori bai, beti bihotzez jokatu. Buah, egia da, eskerrik asko osua. Banoa nire laguna laguntzera, Supermiti! Aio, Miti! Ausartak bagara, bulinari aurre egingo diogu. Gukapi. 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 Gukapi.